Araba osoan duguna estekari bakarra da, oso osorik euskeraz de idatzita dagoena, gainera oso ondo zaintzen du euskara batzuak, lehen esan dudan bezala, eta, bueno, ba, guk euskaldunok ez badugu horrelako aldizkariak edo aztekariak gutzatzen eta irakurtzen, eta ba, beste, ba, ez du beste inorrekin egingo, orduan, ba, proposa eta oso ona iruditzen zait, ba, jende, gero eta jende gehiago, aztekari mota hauek edo hau, ba, gutzatzen. Aletxoak jaso urtaro zurtaro, euskara paperean.